Segitzen dugu gauza berdina egiten. Lehenengo begiratzen dugu ia biderkagai komuna agertzen den emandako adierazpenean. Ikusten dugu hemen gai guztiak ondo begiratuta x dela biderkagai komuna. Gai guztiak x horrekin zatitu aldirelako. Nola geratzen dira behin zatituta? Lehenengo gaia geratzen da 4x karratu, hurrengoa geratzen da ken 4x, eta hurrengoa geratzen da gehi bat. Berriro begiratu behar dugu. Bigarren gai honetan ikusten dugu forma honetara idatz daitekela emandako adierazpena. Hau da, hemen jartzen badugu 2x, 4x karratu dugu. Eta hemen jartzen badugu bat daukagu. Beraz, hemen jarri behar dugu 2x eta bat. Egiaztatzen dugu. Hau 4x karratu da, ken 4x gehi bat. Beraz, hori da, bigarren parentesian agertzen dana. Horrek esan nahi du, bigarren mailako polinomio hori, era honetan behin idatzita, aken b berbi moduan idaz daitekela. Beraz, gure faktorizazioa geratzen da, a 2x da, beraz, 2x, ken b eta b bat izan da. Beraz, 2x, en bat berbi. Baina ezaztu aurrian x utzi dugula. L kasuan ere biderkagai komuna ikusten dugu. Biderkagai komun hori x da. Eta gai guztiak x horrekin zatitu ondoren, x karratu, gehi 2x, gehi bat geratzen da. Parentesi honetan, barriro ikusten dugu, x karratu, gehi bi bider. A bider b, gehi b karratu. Hemen x jarrita, hemen bat, hemen x eta bat. Beraz, aurreko x hori ahaztu gabe, gure polinomio hau izango da x gehi bat berbi, orduan x gehi bat berbi eta aurrian utzi dugun x. Da, faktorizatuta geratzen dana. M ariketan ikusten dugu hiru ere biderkagai komun moduan atara daitekela, ez x bakarrik. Eta gero x karratu. Gai guztiak aldira zatitu hiru x karraturekin. Lehenengo gaia geratzen da x karratu. Hurrengoa 24 zati 3 eginez, 8 eta x berriru zati x karratu eginez, x geratzen da. 48 hiruaz zatitzen badugu 16 eta x karratuaz bat. Egin dugu lehenengo faktorizazioa, baina parentesian geratzen den gai hori berriro begiratu behar dugu. Forma honetan idaz daiteke, hemen x jarrita eta hemen lau. Beraz, hemen x eta hemen lau. Orduan, gure hasierako adierazpen algebraik hori ipin daiteke x lau karratu eta aurrian 3x karratu. A eta b eta b.